Zientziaren astea antolatu du Mondragon Unibertsitateak 11. aldiz. Bertara etorri gara eta nola ez beste behin ahoz zabalik utzi gaituzte. Zientziaren asteak ateak ireki ditu Mondragon Unibertsitatea zer ikertzen ari den ezagutu dezagun eta biztanleriari zientzia, berrikuntza eta teknologia modu didaktikoan erakusteko. Zientzian hastea izango litzake, zientzia herritarrei gerturatzeko modu bat. Normalian, hau zuzentzen dugu eskoletako ikasletara, batxilergo inguruan ikasle guai. Etorkizunean zer ikasi erabakitzeko momentu heltzerakoan, bintzat referentzia batzuk eukitzeko eta ikusteko, hemen zer egiten den. Aurten ere, kotxe elektrikoak arreta handia jaso du. Proiektu honetan aditua den David Garridok azaldu dizkigu asmakizun honen nondik norakoak. Zaraterik ez duten, bestetik azkenien etxean kargatzen bauzu hori bai. Egunero eta 6 bat ordu. Askoz ere diru gutxiago gastatzea duzula, gasolina gero eta garestiago da, desabantaiak oso garestia diala indikan. Nik uste dut urte hauetan hibrido asko hasiko diala saltzen, gero eta gehiago, eta 2020 urtean ja kotxe elektrikoak eta hibridoak ikustea oso normala izango da. Kimikaren nazioarteko urtea dela eta kimikaren eta ingeniaritzaren inguruan erakusketa bat prestatu dute eta gainontzeko laborategietan esperimentuak ikusteko aukera izan dugu. Kimikaren urtea dela eta kimikarekin erlazionatuta dauzkagun atalak, batetik materiale konposatuak izan lirateke, bestetik metalikoak, baterietan lan handia egiten ari dira elektronikoak eta energiaren erabileran eta biomedikuntzan, materialetan lan egiten ari gara, protesietan eta gutxi gora bera hori da esplikatu duguna. Hemen erakutsi dugu egiten dugun ikerketa, eurei gertukoena, jakoena, aurten izan da balde batetik, energia berriztagarriak eskala txikixan, edo mini-eoliko eta solar eta horrelako gauzak. Eta beste alde batetik, ipini dugu bizikleta estatiko bat, elektrizitatea sortzia zenbat kostatzen den, eurak ikusi da izan. Ikasleez inguratuta egin dugu zientziaren asteko bisita. Dirudienez ikusitakoa gustuko izan dute. Oñatetik gatoz. Txantxik ikastolatik, gehien elektronikai buruzko atala irudimentxetako kamara bat eslataten dagoen imaginak eta oso interesanti izan. Ze ikastik agoten, ez da jondiaka, baina honei buruzko zeroi ez da negongo gaizki ikastia. Lehenko tamen voluntario bat. Joan aurretik, geuk ere erakusketan parte hartzeko aukera izan dugu, eta agur bero bat eman diogu zientziaren asteari.